Bilbon 19. Emakume Ekintzaileen Kongresu Iberoamerikarrean parte hartu ostean, Gipuzkoako Foru Aldundiak ongi etorria eman zien Emakume Ekintzaile Iberoamerikarraren elkarteko ordezkariei pasaden azaroaren 14an. Jose Ramon Guridik, Berrikuntza eta Jakintzaren Gizarte Departamentuko diputatuak gidatu zuen ekitaldia. Berarekin batera, Iñaki Ibarra, departamentuko zuzendariak, Juana Mari Astigarragak, Gipuzkoako Foru Aldundiko Lankidetza, Berdintasun eta Giza Eskubideen zuzendari nagusiak, Julia Fernandezek, Gipuzkoako emakume profesional eta enpresarien elkarteko buruak, eta Lina Baiesek, emakume enpresarien elkarte Iberoamerikarreko idazkari nagusiak parte hartu zuten. Aldundiaren eskerrona jasotzeaz gain, Gipuzkoako lurralde historikoan emakumeek bultzatutako enpresa proiektuak sustatuko dituen Emekin programa ezagutzera eman zien Joseba Amondarainek, Jakintzaren eta enpresa jardueren sustapeneko zerbitzu buruak.